Arantzadi zientzia elkarteko ornitologia saiaren eskutik txoriak hobeto ezagutzeko aukera eskaini zuten igandean oiangun. Intentzioa txoriak eraztuntzea zen, baina eguraldia ez genuen lagun izan eta txoriak nola eraztuntzen diren ikusi gabe geratu ginen azkenean. Hala ere, txorien mundu zabalaren inguruko amaika gauza ikasteko aukera izan genuen bertaratu ginen guztiok. Egun hau 3. urtea dugu, honetorri gena Arantzaiko ornitologia saietik antolatzen ditugu batetik umentzako eta bestetik helduntzako e, bueno, txorik eta txorin gainean e, ikasi dezan ba, batzuk. Guk e, saien egiten dauna da e, bueno, txorik aztertzen ditugu. Eta erramientetako bat da eraztuntzea, anilamentoa zentifiko esaten dena erderaz. Eta gaur deu horren, horren demostrazio bat. Bai, Lehen gurtu ningin nion, e, baina aurten ikusiko da ikusiko dugu. Zuerta kontu eda. Ergeraztuntzea edo anilatzea organ egingo duzuena, e, nola egiten da eta zertarako da, zein da elburua ekin zaunena. Bai, bueno, elburua da, e, aztertzea, ikertzea, ikertzea txorik. E, da, txorik ikertzeko garaien dakeu herramienta potentena asango dugu. Bai? Batetik migrazio e, prozesuk e, ikertzeko eta gehiago zautzeko e, tresna bada, eta bueno, bestelare daitezke ekologiako bestelako aspektu. E, dinamika, poblazio dinamikak eta, bueno, mila historia. Bai, da, herramienta bat, txorin gainean ikartzeko. Ergi beraz, e, ondori ezatzen dut, anila horretan txip moduko bat edo badela, eta matrikula moduko bat edo jartzen diozuela, zer da, e, zehazki eraztun horrek duen? eraztuna da zenbaki bat, da zenbaki da besterik ez, jartzen du, bueno, gure guk eraztuna gibiltzen dituena jartzen du Donosti, San Sebastian, eta zenbaki bat. Da zenbaki bat da gure DNA bezala, hau da, ez da, ez da, ez da bi zenbaki berdin. Urduan behin, e, txori bat jartzen zaionen, ez zaio berrezin jarriko, Be, bat bakarroiko du bizin. Eta beste nun bat erori baldin bada, Bueno, ba harrapatu duneak badaki, e, zen zein den eta sartzen du datu base baten, interneten daun datu base baten. Urrun Europa guztien, ikertzaile e, edozein ikertzailea ikusi dezake txori horren ibilbidea. E, eta bueno, eh baino harrapatuta ez dugu bakarrek esaten nun nun dagoen, bakarrek baita ere zehazten dugu, adina dukan, bere kondizioa korporala, e, zen makrasa duken, zen muskulatura duken, Olako datu, datu ez berdinak hartzen ditu. Aspalti dago imigrazio prozesunak, eta zautzen ditugu, e, batzu bat, bueno, e, txori bai espezia batzuk oso zaunetik imigratzei bezala. Beste batzu beti konsideratu izan diek e, bertako, e, bertako espezia gutxi mugitzen diena, baina gaur egun ikusten dugu, bertako aiek asko mugitzen diela, guk uste dugula berdina diela, baina ez, adibidez, negun ikusten ditugu e, txantxangorrek, gehien txuna di Europa iparaldekok. Guk uste dugu hemen inguruko diela, baina Europa iparaldeko di, eta migratzei handi di, bai. Zer gai duzu, bimo dutako ekintzak egiten dituzuela, umei begira, aldoi begira, gaurko alduentzako da. Animatzen da jendea, gaurkoan eguraldiarekin agian ez dakit. Bai, e, eh, lengu urten e, eh, etzan az animatu, baina gaur ematen dunez, bai, bai. Ama bat ogei lagunekiko ditu, txarra dakeu, eta eskertzen da. Baina gu kumplitu barrako, abertsori tokatzen dian. Bai, gauza kan, kantolatzeko zailtasuna handiena da eguraldina. Egu, e, beti egun bat jarri barra dago, bai edo bai, antolatzeko garaian, eta Euskal Herrein, ez ingo Ta bueno, gaur oso gureli paia la zaigo eta txori garpatzeko txarrena, esengu du. Se ebi ditu eta ebitan gazki gazki bilo, gazki moldutuko gaia. Bai, bueno, batetik mugimendu gutxi da e, txorina, eta bestetik beinsaren eroi diela, e ezin dia, ezin du. Ebiai balin badu ezin de gusaren neuke. Bustitza balin badia txoriek e, ez dut asko gontatzen.